يا هلا 100 هلا الضيوف والمعازيم الكرام يا 100 هلا حطاط وعقل ختياني وشباب Jasar el Bahia Palestinar idazlearen liburu bat da, sorkuntza da. Mario Unamuno itzultzailearen bitartez heldu zitzaigun egitasmo hau egiteko aukera. Beste hizkuntza batzuetara, jada katalanez eta gazteleraz bazegoen, baina euskeratzeko aukera bat probestu zigun, eta Maiala Nafarroako Palestina eta Gernika Palestinak ikusi genuen oso aukera ona zala. Besteak beste, ipuin honen bitartez, umei Palestinako afera kontatzeko bitarteko bat bihurtzen zitzaigulako, eta batez ere Olibondoak Palestinako herrian duen garrantzaintza hartuta, islatzen zuelako baitere gaur egun Palestinako aferak dituen erpin guztiak, ez? Maitasuna, bakenaia, askatasun beharra eta gatazkari noete ere urtetan dagoenari heltzeko bide bat zan eta umei hurbiltzeko bitarteko bat, ez? Orduan iruditzen zitzaigun euskeraz eta horrelako euskarri bati heltzea, ekarpen polita bihurtu zitekeela. Bai, eta lehenbiziko aldiz, umeen ikuspuntutik, ez? Heldu nahi dugu publiko horrengana, eta orduan ze modu hoberena ipuin baten bitartez, ez? 5 urtetako ume batendako azaltzeko zegoeran dagoen Palestinar herria, zer da haiendako Olibondoa, lurra maitatzea eta Euskal Herritik daramagun elkartasun mezua. Gernika Palestina jarri du abian jada web orrialdetin bitartez, eta hemen Nafarroan ari gara hizketan zenbait liburutegiekin, hain zuzen Katakrak dendan izanen duzue, eta gero baita ere zabalduko dugu Nafarroako liburutegi sareen bitartez, liburutegietara eta eskoletara, ikastoletara, aldugun enean saietuko gara alik eta gehien zabaltzen. Eta korrikarena, sorpresa polita izan da, gure euskararen alde den korrika honetan parte hartuko du ere bai Palestinak, eta haikak eskainita, eta izango da urrengo ostiralean hilako 27an, gaueko 11etan, Gasteizen 2669 kilometroan. Palestina gara, euskara gara, Palestina gara. Eta orduan dei egiten diogu Palestinar erakustaldi hau egitera publiko osoari, Palestinar ikurrak, kufilak edo nola, ez? Ez bakarrik kilometro honetan, baizik eta lasterka osoaren zehar erakustaldi hau izatea ere bai Palestina, ez?